mugimendua berritzeko helburuarekin ari ginen lehenagotik lanean, eta zailtasunekin topo egiten dugu hori lurrera eramaterako orduan, baina bestetik gizartea azkarregi ari da aldatzen, azken urteotan bereziki azkar doa aldaketa hori, eta bakarrik ez gara gai horretan birkokatzeko, ezinbestean gizartearen aldaketa nundinora doan eta ze behar dauden euskararentzat gizarte lagin batekin kontrastatzeko premia ikusi dugu, eta egoera ziurgabe horretan bide ziurgabeak ere urratzeko premia, ez da? Euskaren erabileran jauzi bat emateko korapilo berriak ikusita, ikusi gauen beste erabaten lan egin beharra, eta horretarako bereziki aldaketa horien protagonista hartzaile dien gizarte eremu ezberdinetako ahotsak entzuteko premia. Topagunetik kanpo atera, eta gizartean zer egosten ari dan, zer esaten zaigun euskararentzat behar dela hori entzutea. Elkarrizketa talde eragilea hautatzeko, daukau irizpide zerrenda luze bat, aipatuko ditut batzuk, generoa, lurraldetasuna, adina, sektore ezberdinak ordezkatzeko, nolabait harreman sareetan parte hartzen duena, sare sozialak, hainbeste, eta azpimarratuko nauke ezaugarri badana, irekitasuna, honelako prozesu baten parte hartzeko eta hortik ikasteko. Irekitasun hori izan da, minimo komun hori, ez da? Eta gero, osaketa horretan, 14 horretara heldu ginen bebai, pertsonen erantzunan arabera, ez da? Beste hainbat geratu dira kanpoan, nahiz da interesa erakutsi, denpora horiek ez zituzelako, eskaintzeko moduan, baina talde honen baitan aurkitu ez dugun, lortu ez dugun aniztasuna, kontraste taldeetan bilatu dugu. Orduan esan moduan 14 bat, baina 200 lagunen hitzak eta iritziak jasotzeko ontzia eratu dugu elkarrizketa talde horretan, eta nolait informazio hori lizeritzeko ontzi zentrala izan da elkarrizketa taldea. Jasone Mendizabal naz, Topaguneko zuzendaria, eta batera Jauziko elkarrizketa talde eragilean harinaz parte hartzen alde batetik, beste kidiekin maila berean, eta bigarren txapel baten pian bebai prozesu hau bultzatzen eta koordinatzen Topaguneko kongresuari begira baliagarria izan dadin. Kaixo, Carmelo Aiesta naiz, ingeniera naiz eta Arrigorriakoa eta elkarrizketa taldeko partaidea naz. Honango dinamikatan ez naz aditu aurretik, bai talde dinamikatan, baina beste metodologia batekin. Eta prozesua oro har erraza egiten ari zait, erosoa, eta gero nire iritzian oso erakargarria, ez? Beste batzuen iritziak lan modu librean jasotzeko aukera eta hori izatea. Hurbildu naiz batetik jakiminez eta bestetik arduraz. Egia da, halako prozesuetan, hau da, pixka bat halako dinamizazioekin eta talde parte hartzaile dinamiketan oinarritzen diren prozesuetan parte hartu izan dudala, baina ziur aski aurreneko aldia da prozesuaren helburuan edo azken jomugan ekarpen bat espero dena, ezta? Idurre Eskizabel Larrañaga naiz eta aldaketa taldeko kidea. Lur Albizu Txipia naiz, 29 urte ditut, Artazutik nator, Nafarroatik, eta aldaketa taldean parte hartzen naiz. Egia da prozesu kolektiboekin nahiko ohituta nagoela esango dut, baina ez horrelako prozesu bat ez dut inoiz bizi izan, eta kuriosoa izaten ari da esango dut. Esango nuke, ohituta nagoela honelako prozesuetan parte hartzen, eta hala ere badia gauza harritu egite zaituztenak, bai, eta oraindik ere sartzen zara eta krak egiten dizuten gauza asko topatzea dituzun eta egon ezina sortzen dizuten gauza asko bai, eta posa sortzen dizuten gauzak bai, ez da, denetatik. Alez Badillo naiz, Gasteiztarra, Euskara teknikari moduan lan egiten dut, baina euskalgintzan ere urte askotan ibilitakoa, bai euskaltegian, bai euskal elkartetan, eta elkarrizketa taldeko kidea naiz. Maili Quintana naiz eta elkarrizketa taldeko kidea naiz. Hau da lehen aldia parte hartzen duana horrelako
proiektu batean edo prozesu batean, beraz ez nekin oso ongi zer izango zen, hasieran oso abstraktoa zen eta ez dut ongi ulertzen horrek esan nahi zuena. Baina egia esan aurrera goazen heinean badoa nolabait konkretizatzen eta badoa abstraktu hori nolabait materializatzen. Plazer handi bat da niretzat eta ore handi bat hontan parte hartzea, bai gazte bezala eta baita iparraldeko bakarra bezala, baina ardura handia ere. Eta hori, nahi duana da gazte eta iparraldeko bezala ekarpenak egin eta pixkat errepresentatu azkenean gazteak eta iparraldeko jendea. Ni Ariane Unamuno Loidi naiz, Luzetarra naiz, eta Pilpilean Euskaltzaleen elkarteko kidea naiz. Aldaketaren teorian metodologia horrek erakarri ninduan, eta uste dute oso beharrezko dugula irekiera bat, entzute bat, eta benetan txertatze bat beste batzuen ikuspegisa eta ideiak. Bueno, horrelako dinamika batean ez dut inoiz parte hartu egia esan, bestaldean egonaz, hori bai, oso eroso sentitu naz, oso gustora sentitu naz, taldekideekin, dinamizatzailearekin, koordinazio lanarekin baita ere, koordinazio teknikoarekin baita ere, oso lagundua eta oso zaindua eta oso babestua. Eneko Kaie naiz eta elkarrizketa taldeko kidea naiz. Egia izan da horrelako prozesutan ez neukan parte hartuta, horrela bizikidetzaikin eta pertsonain anitzaikin, ikuspuntu eta iritsi anitzaikin. Anitzak sortze importanteak dira gizarte anitz batean, deneren iritsiak entzuteko, azera bateko, denentzako diren proiektuak sortzeko eta elkarlanian ere aritzeko. Tarana Karim naiz, elkarrizketa taldeko kidea ere bai. Ni dinamikan gustora sentitzen ari naiz, baina ezerotasun batzuk ere pasa behar dira aldaketa prozesu, benetazko aldaketa prozesu bat emoteko. Eta hori da nabaritzen doana. Berez, guk guztiok zehozer aldatu behar dugula, benetazko aldaketa prozesu bat guztion artean definitzeko. Gaur arte edo orain arte nuen olako elkarrizketa dinamika batean parte hartu, gehiago zen goazen helburuak finkatzera eta zeintzuk dira estrategiak eta igual zehatzago. Eta metodologia honek eskaintzen duena behintzat bada jendearekin, beste ekideekin, beste harreman mota bat egiteko aukera. Eta baita ere gaietan beste modu batean sakontzekoa eta oso biziki interesgarria egin zait. Iñaki Sagardoi naiz eta elkarrizketa taldeko kide izan naiz. Irati naiz, Irati Ziar, Gasteiztarra eta geu elkarteko kidea. Topaguneak aipatu zuenean aldaketa teoria eta erabili naizuela kongresura bidean eta ideia berriak sortzeko eta hori esan nuen, aldaketa teoria, hori ez dut ezagutzen. Aldaketa teoria metodologia bat da, guk erabiltzen duguna askotariko taldeei laguntzeko amankomuneko ikuspegi bat garatzeko. Normalean aldaketa teoria erabiltzen dugu aldaketa sozialak diseinatzeko edo askotariko talde hauei laguntzeko nola lortu aldaketa sozial horiek. Horretarako erabiltzen dugu aldaketa teoria. Alde batetik, niretako aldaketa teoriaren proposamena barria da, eta orduan nola lan egiten ari garen, zera horrek badauka barritasuna, baina aldi berean talde askotan parte hartu izan dut eta zentzu hortan eroso sentitzen naiz. Eta badakit dinamika hauek ez direla beti jende guztiarentzat erosoak, erabiltzen direlako ez bakarrik buruarekin pentsatzeko era, baita gorputzarekin mugitzeko eta hau guztia errazten dauen gauza bat, netako funtsezkoa izan dana, eta beste kidei ere entzun diegana da, harremanerako aukerak eskaintzen duena, bizikidetzak egiten ari gara, asteburu osoak, elkarrekin lo, jan, eta konfiantza giro horrek beste erabaten ez ezagunarekin harremantzeko aukera ematen dizu, konfiantza dagoelako, sortzaile izateko aukera ematen dizu. Gustoko dut dinamiken izaera, lasaitasunetik bakoitzari aitortuz beretik egitean
egokitasuna, ez dela batana bestiana baino gehiago, eta uste dut hori praktikan oso ondo transmititzen dabilela, eta taldean ni eroso sentitzen naiz, beste kide guztiekin. Egia esan, ni metodo aldetik zailtasunekin ibili naiz, hasieran, batez ere agian hasieran eramaten zen lanketa abstraktoagoa zelako, orain joan da konkretizatzen eta asko lasaitu nau, eta ikusten dut hori, ateratzen dela fruituak hortik eta badela mamia bat eraikitzen duena pixkanaka, baina egia nik eta gutxienez nire inguruan eramaten ditugun bilkura eta lanketa ezberdinetan dugula funtzionamendu biziki ezberdin bat, dela harira joatea eta biziki fite gauzak prestukaita aintzinetik eta albezain modu ordenatu eta azkarrenean egitea. Eta pixkat ezberdina, baina nire ustez hori. Ez du kalte egiten ere metodo ezberdinak probatzen, nahiz eta agian nire pertsonalitatearekiko ez den egokiena. Nik uste nahiko lasai sentitzen naizela, ez? Badakit prozesu honek edo edozein prozesuk ez duela soluzio bat emango, ez? Baina nik bidea aberazgarri topetan dut, eta uste dut helduko garela, heltzen ari garela dagoeneko, ez? Puntu batzuetara eta aberazgarriak izango direnak, ez? Ez dut espero bez hortik etortea errezeta magiku bat, ez? Aldaketa teoria garatzeko erronka asko daude hor, ez? Ez da erraza. Justo talde batetikan taldea bera osatzea, kriston erronka da, nor nahi du halako baten sartzea. Beste erronka bat uste dut oso importantia eta askotan agertzen dena da besten ikuspegiaekin daukagun harreman hori bestera batera lantzen, ez? Nola txertatu besteen begiradak nirean, eta nola denok elkar, anitzak izan da ere bai, nola lortu begirada komun bat. Hor ere beste erronka badago, ez? Gero beste erronka bat uste dut dela beti, batek norbera daukan erresistentziei eta pentsaerari ere interpelatzen dio aldaketa teoriaren metodologia honek, eta hori eragileek nola kudeatzen dituzte euren erresistentziak eta euren dituzten sinesmen sistemak, ez? Dinamikak oso zehatzak dira, oso bideratuta daude, ez? Helburu hori lortzeko, eta egia da oso exigentea da, batzutan ere zeure buruari egin behar dizkiozulako galdera batzuk agian sekula egin ez dizkiozunak, edo ez daukazu erantzunik, edo askotan guri ere hori aitortzea, ez daukazula erantzunik ez dakizula, edo ondokoak entzuten duzun horrekin zer reakzio egiten duzun zuk, eta bueno, erantzunkizunaren aldetik baita, pixka bat, bai, urduritasuna, dinamika guztiak egiten ditugunean ere hasieran, aber gaur zer, etortzen zara pixka bat, hori, larri moduan, ez? Ia espektatibak beteko diren, ia nire ekarpena benetan interesgarria izango den. Hori da, behar bada, prozesu honetan aratzotsuena zaidana kudeatzen, edo behar bada prozesua behar bezala bizitzeko eta prozesuan bertan behar bezala murgiltzeko batzutan oztopo zaidana, ezta? Emaitza importante bat espero delako, emaitza horrek niretzako bai maila pertsonalean eta bai arlo militante eta profesionalean emaitza horrek zerikusi handi bat eduki dezakeelako euskararen biziberritze prozesuan, eraldaketa sozialeko prozesu horretan. Eta orduan, nahi baino esango nuke bikoiztasun gehiagoz bizi dudala prozesu hau. Bueno, egia da, batzutan ohituta gaudela ideiak beste modu batera saltzera, eztabaidarako joera badugula, eta beraz, planteatzen denean, edo proposatzen dena barkatu denean elkarrizketa eta hau eta bestea balio duela, eta batzutan horrek erosotasuna, baina baita ere deserosotasun puntu bat sortzen du, ez? Eta hori kudeatzea izan da, nik uste prozesu honetan, nire kasuan, ikasi duana. Egia esan, hasieran neukan pertzepzioa taldearekiko edo prozesuak izango zuen formarekiko zela diferentea. Uste dut pixu gutxiagorekin etorri nintzela eta gehiagorekin joango naizela, ez dakit nola esan, ez? Ohitutan dago erantzukizuna sentitzea eta motxilak sentitzea, baina uste duen honetan ez zitzaiela beste gertatuko. Prozesuan hasi baino lehenago nire bizitzaren 90% erdalduna zen, nire lagunekin, nire bikotearekin, bikotearen lagunekin, lanean ere bai,
ingurune erdaldun batean ibiltzen nintzen eta ibiltzen naiz, baina prozesu honek lagundu nau berriz ere nire iragan euskaltzale horrekin konektatzen, eta prozesuari esker beste gauza asko egiten ari naz, euskal dantzetara bueltatu naz, euskaraz irakurtzen jarraitu dut eta jarraituko dut, orduan euskaltzaletasun hori piztu egin nau prozesuak, eta nik hori balorean jartzen dut. Nola anitza den taldea, oso identitate ezberdinak daude hor, bai danak euskaraz egiten ari gara hau, baina horrek ez du ezer bermatzen. Baina azkenean taldea bere jakintza kolektiboa garatu du. Eta hori da nik benetan balioan ipintzen dudana. Ezagutzen ez ziren talde bat, hor denetari dago, lortu izan dute hile gutxi batzutan, momentu mugatu batzutan, pentsaera kolektibo bat garatzen. Aniztasunetik etorrita eta identitate sozial ezberdinetatik abiatuta ere bai. Badia hor momentu batzuk, deserosotasunak eta zerbait entzuten duzunean eta ni horrekin ez nago ados, eta lehen komentatu bezala eta batzutan inkluso horrek apurtxo bat min pixka bat ematen dit, esan ez da bidezkoa, iritsi batzuk ez dira bidezkoak, eta geratzen zera pixka bat horrekin. Horrelako dinamikak dira hartu postitak, kolorinak eta idatzi eta gutxi. Honetan, patxada hartzen da, denpora ematen zaio, eta Iñigok hori oso ondo bideratzen du. Hasiera batean eta ez hainbeste gatazkei edo adostasunei lotuta, baizik eta guztiok pentsatzen dugula nolabait, errealitatea dela gure pertzepzioak nondik abiatzen diren, ez? Eta nik horrekin badukat arazo pixka bat, ez? Nahiago nuke, eta uste dut orain beste distantzia bat hartzen ari garela bakoitza bere buruarekiko. Eta uste dut hori izango dela interesgarriena niretzat. Eta gero beste kezka bat dela ze azkar aldatzen ari den mundua, hau ea 20 urteko gazte batentzat baliogarria den dagoeneko, edo hemendik urte batzuta da honek izango duen, eta igual aldatu behar da eta listo, Baina sensazio hori, aurten ari gara gauza hau egite, eta igual datorren urtean guztiz kadukatuta dago, eta horrek beldur pixkat bai ematen diala. Hemen talde eragilean bertan eta bestela kontraste taldeetan, entzun doaz iritzi batzuk, eta hortik egunerokotasunean niretzat normaltzak ziren gauza batzuk, berraztertu egiten ditut, eta pentsatzen dut, horren lekuan banengo zer pentsatuko nuke horren gainean. Ezagutu dut jende askoen iritzia, bai elkartze taldean eta bai kontraste taldeetan, eta hori ere aitortu beharra dago. Eta apur bat ere nire burua kokatzea eta konturatzea ere nik neure ideiak ditu dela, eta bakoitzak ditu bere ideiak, eta nire ideiak ez duela zertan izan behar jende guztien ideiak, apur bat aldentzea bere kokeri hortatik. Baina hala ere uste dut ikaspenik handienak konturatuko naizena zeintzuk izan diren honen ondoren. Ez dakit, nik uste dute prozesuari ekarri diodala baita ere bizitasuna, ekarri diodala beste ikuspuntu bat, ekarri diola baita ere euskalgintzatik kanpo dauden eragile eta pertsona eta komunitate askoren iritziak ere ekarri egin ditu dela prozesura, eta aberastu egin dudala prozesua, eta nik uste dut hori izan dela nire ekarpen garrantzitsuena. Aipatu izan dugu hainbat elkarrizketetan eta atera da taldean, bertigo apur bat badagoela, azkenean, mintzagaiak eta badirelako heldu diren urteetan bai topaguneak eta bai euskaltzale mugimendurako erabilgarri izan daitezken hainbat kontu horien zehaztapena edo proposamena behintzat, eta horrek ardura ematen du. Baina aldi berean ere gogoa pizten du, eta justuki heldu diren urteetan guzti honek zer eragin izanen duen edo, gogotxo. Kontraste taldeen antolaketa indogu bi fasetan. Lehena izan da alde batetik sektoriala eta hizkuntzarekiko harremanarekin lotutako xede taldeekin, lanmundua, etorkinak, erdaldunak, gazteak, herri mugimenduak. Y me ha parecido muy interesante estar en este taller porque aunque no sé el idioma vasco que debería aprenderlo en todos los años que ya llevo aquí,
pero que se deben hacer muchos talleres de esto, porque es tan importante, la comunicación es tan importante y el idioma euskera tiene que reivindicarse en todos los espacios. Todas las autoridades, todas las administraciones deben de aportar su grano de arena y hacer que se oficialice, que no sea cooficial, sino que sea oficial, que eso nos va a ayudar a aprender a todas y todos, los de aquí, los que llegamos a este país, que aprendamos el euskera, que es el idioma de aquí del País Vasco, de Euskal Herria. Eta bigarrena barriz izan da gehiago lurraldetasunari begirakoa, Ipar Euskal Herriko eragileekin, egindu kontraste bat, beste bat Nafar ordezkaritza batekin, eta eremu politiko instituzionala ere batu dugu EAen bertan ere. Eta bueltako funtsezko izan da, barne kontrastea egitea, bai lehen aldaketa teoriaren lehen bertsioarekin eta baita bigarren bertsioarekin ere. Eta nahi dugulako hau guztia izatea topagunaren mugimendurako ariketa kohesionatzaile bat. Eta horren mesedetan jarri dugu topaldia eta bestelako lan mintegi batzuk. Eta guztira 200 lagunen ahotsak jaso dira honetan guztian, ez? Eta elkarrizketa taldeak nolabait hori guztia entzun eta liseritu du bere gogo eta inalizateko. Bai, beraz, Euskal Konfederaziotik oso egoki ikusten dugu topaguneak abiatutako gogoeta hori, eta gainera testu inguru jakin batean kokatzen da, jakin merra beraz inkesta soziolingvistikaren emaitzak izan ditugula berriki, eta Ipar Euskal Herrian izan dugu, konstatatu dugu jautxiera bat erabileran ere, beraz, eta badakigu hizkuntza bat bizitzeko erabilera bultzatu behar dela. Beraz hor, datu aski kaskegarriak dira Ipar Euskal Herrian, eta petsatzen du horako gogoetak laguntzen gaituztera antzinatzeko erabileran, beste formula batzuk atxemaiteko jendeak euskarak gehiago erabildezan, eta ikusiz arlotan egin beharrikoa lana biziki handira dira, horako gogoetak dudarik gabe biziki lagungarri dira. Gu euskararen erabilerari buruz hitzaiten ari gara, ez ezagutzari buruz, baizik eta erabilerari buruz, hor beste xede talde batzuk daude. Gazteak, etorkinak, erdaldunak, euskalduna, baina euskara erabiltzen ez dutenek, orduan euren gana hurbildu behar izan gara. Ez bakarrik gure pentsaera, guia badakigu, baina guk uste dugu badakigula. Baina zabaltzen duzunean elkarrizketa, precisamente, xede talde horiekin kontaktuan ipintzen garenean, hor beste ekarpen batzuk daude, beste ikuspegi batzuk daude, eta eurekin lan egiten nahi balin badugu, erabilerari jauzi bat emateko, hori dena gure baitan eta gure pentsaeran eta gure estrategietan txertatu inbar dugu. Eta uste dut horretarako izan dela ariketa guzti hau. Ez gara asamblea de majaras, mañana sol, baizik eta bitartean hitz egin behar dugu jendearekin kontrastatzen joan behar gara etengabe. Orduan, kontraste hori ondo egiten badugu, amaierako produktu hori, X hori, egokia izango da eta transmititzen dugunean ondo ulertuko da. Emaitzari begira, prozesua bera berritzailea da, eta prozesua bera iraultzailea da. Nik uste dut hor topagunea ausarta izan dela, horrelako prozesu bat martxan jartzen, bizipen eta esperientzia ezberdinetako pertsonak elkarrizketa talde batean biltzen, euskararen erabilerari jauzi bat emateko nahiarekin. Hori bada iraultzailea. Ja ikusten ari gara emaitza mota dakarren aldaketa teoriak, eta iruditzen zait badakarrela emaitza moduan barritasuna, eta oso lagungarria egin zait niri pertsonalki eraldaketarako planteamentuak edo lanildoak aztertzen aritu garenean 4 planotan kokatzea horiek, ezta? Ez bakarrik egiturazko eremuetan zer egin behar dugun erakundeok, elkartek, hezkuntza sistemak, egiturazko hori guztia bai, baina harremanetan nola aldatu ditugun harreman horiek, eremu pertsonalaren dimentsioa nola baliatuko dugun horretarako guztirako, eta betaurreko horiek, eremu kultura da laugarrena, betaurreko horiekin lan egiten duzunean, alfombra azpian zeden gauzak ateratzen dira, ez da? Ze oztopo diran, izkutuan, eremu subjektiboan gelditzen direnak, aurrera egiteko,
harriak direnak, eta orduan horiek alfonbratik atara, horiek izena ipini, eta horiek hildo moduan markatzeko baliagarri egin zaigu, eta iruditzen zait, ibilbide barri horiek ekarriko digutela emaitza barri baterako aukera. Hemendikan aurrera, uste dut era batera taldeak hasi bat sortu duela, ez? Hasi hori eta proposamen forma bat eman dio hasi horri. Hortikan uste dut topagunean lanerako ekoizpen handi bat egin dugula eurentzako, ekarpen handi bat izango da euren kongresurako, hori bai sinisten dut horrela izan dela. Iruditzen zait, atera diren gai batzuk hor zeudela, agian, modu batean edo bestean landuak izan direla, baina esplizitatu ditugula eta horrek markatzen digula nik uste agenda polit bat. Badaudela ardatz batzuk oso konpartituak direnak eta hori garrantzitsua iruditzen zait, eta esango nuke ardatz batzuk finkatzea bera ez dela gutxi. Nik ikusten dut orain arte egiten duguna biziki aberasgarria eta interesgarria dela. Gero hori nik nahiko nukena da ikuste hau prozesu honen hasiera bezala. Gero da hau txosten hau nola erabila izango den, nork irakurriko duen, eta jende horrek ze erabilpen egingo den txosten honena. Hori ez dago gure eskupean, baina espero ahalik eta gauza emankorrena aterako dena bide luze honetatik. Nik uste dut proposamen interesgarriak egingo dizkiogula Euskaltzalen Topaguneko kongresuari, eta kongresuak erabakiko duela baita ere, hemendik eta 2030erako bide horretan zen izango diren bere estrategiak eta lan ildoak. Nik uste dut ekarpena oso aberatsa izango dela gurea.